Arratsaldeon eta ongi etorri Atletik zale, ongi etorri ikusentzule gaurko partida hontara Atletiken aurre denbora dause, hirugarren partida denboradari ekin aurretik, tamainako aurkaria izango du aurrean Gaizka Garitanoren taldeak, Alemaniako eta Europako talde historiko bat esan genezakeo, Borussia Mönchengladbach. Hain zuzen ere, hausi izango da aurre denbora da honetan egongo den partida esanguratsuenetako bat. Eta hortarako Gaizka Garitanok aukeratu dituen 11 gizonak birpasa ditzagun. ATP-an egongo baita Unai Simon, atzekaldean Ander Kapa, Unai Núñez, Peru Nolaskoain eta Juri Bertxitxe, aurreratuago Dani García eta Unai López, ondoren hiru gizonek osaturiko lerroa, Ibai, Iker Muniain eta Córdoba, eta aurrekaldean Iñaki Williams. Hortxe ikusten ditugu jadanik. Jokalariak zelairatzen, Raúl García ikusten genuen, gaurkoan aulkian egongo den jokalaria honako gizonekin batera, Iago Herrerin eta Jokin Eskieta, Gerai, San José, De Marcos, Valenciaga eta Vivian, Besga, Sanzet, Íñigo Vicente eta aipatzen genuen Raúl García eta Kodro eta Asier Villalibre. Borussia Mönchengladbachri dagokionean, honako gizonak aukeratu ditu Marco Rose entrenatzaileak, Jan Sommer, Michael Lang, Nico Elbedi, Matthias Ginter eta Andreas Paulsen, ondoren hiru gizonek osatzen duten erdialdeko lerroa, Mikel Kusians, Tobias Strobel eta Florian Neuhaus, eta aurrekaldean Musel, Plea eta Bennett. Hortxe ikusten dugu janik, zelairatze hortan genioen bezala hirugarren neurketa izango da honakoa aurre denboradari dagokionean, gutxinaka tonu fisiko hartzen, jokoaren erritmoaren pauta horiek barneratzen. Gaizka Garitanoren taldea beti ere atzokoan ere partidaren bukaeran ere nabarmentzen zuen, gutxinaka partiden igarotzearen poderioz, taldea ondo ikusten duela, atzokoan 3-3 markagailuan Paderbornen aurka, erreakzioari esker, azken minutuetan talde zurigorriak aragitutako erreakzio horri esker, gogore dezagun, Gaizka Larrazabal, Córdoba eta Muniain izan zirela atzoko golegileak. Hortxe lehen aipatzen genituen 11koak, Borussia Mönchengladbachrena dugu honakoa, Sommer, Lang, Elbedi, Ginter, Paulsen, erdialdean Kuisans, Strobel eta Neuhaus, eta aurrekaldean Musel, Bennett eta Plea. Hortxe dugu, Sommer, atezaina, kapitaina gaurko honetan, talde Renanoan, Westfaliako taldean, aipatu gaurkoa, Belbert, herrian jokatzen den lagunarteko partida dela, Düsseldorfetik oso gertu, eta hauxe da zuzen ere, Atletikek Alemanian izango duen stage edo egonaldi hortako azken eguna, bihar bertan, jadanik berriro ere Bizkaian, berriro ere Lezaman, lanean egongo baitira, hortxe ikuste ditugun, jokalari zurigorria argazkia ateratzen, partiden astapenean tradizioari jarraituz, gaurko epailea Florian Exner. Tamainako neurketa genioen bezala, Borussia Mönchengladbach, talde historikoa baita, oso oihartzun nabarmeneko taldea, eta hortaz gainera ere, bolada honean dagoelako, aurtengoan urrutiraian gabe, Europa Ligen lehiatuko da, iazko 5. postua baliatuta, eta hor genioen 11koa Gaizka Garitanok zelairatuko duena, Unai Simon, Kapa, Núñez, Nolaskoain, eta Juri, Dani García eta Unai López, Ibai, Muniain, Córdoba, eta aurreratuago Iñaki Williams, eta aulki ere ikusten genuen, berrepasa dezagun baita ere, Herrerin, Eskieta, Gerai, San José, De Marcos, Valenciaga, Vivian, Besga, Sanzet, Íñigo Vicente, Raúl García, Kodro eta Villalibre. Kasu honetan, eskuragarri zituen gizonen artean, Aritz Aduriz eta Beñat Etxebarria dira kanpoan geratu diren gizonak. Atzokoan ere jokatu zutenak, Paderbornen aurka, eta gaurkoan
Atxeden ematea erabaki du Derioko entrenatzaileak. Hortxe ikusten dugu janik partidaren lehen konpasak, oso presio indartsua Iñaki Williams, Kordoba eta Muniainek gauzatu dutena. Aurrera Alemaniako taldea, lehenengo baloiaren kontrola Borussiari dagokio, baina berreskuratzea hortxe Muniain eta Juriren artean, eta baloi luzea sorpresa bilatzen zuen Peru Nolaskoainek, eta berriro ere baloia Borussiarentzako izango da. Lerroen artean ederki egin du aurrera Bennett, Britainiako jokalari britainiarrak, ederki jarri du bere gorputza Juri Bertzitzek, baloia ondoko marratik, alboko marratik galdu dadin. Marco Rose entrenatzaile duen taldea da, joko fisikoa, presio handiko partidak gustatzen zaizkio Red Bulletik, Red Bull Salzburgotik fitxaturiko entrenatzaile berri honi, eta gutxinaka baita ere Atletik ere egiten ari den bezala, bere eskemak, bere jokalariei transmititu nahian Marco Rose. Lurrera Bertxitxe, falta argi izan da, adi, elkarren artean kateatuta geratu baitira, esango dukenik Lang Suitzarra eta Bertxitxe Atletikeko egal jokalaria, hortxe ikusten dugu, nola, bai, nik esango duke, tako bat eta lokarriak, botaren lokarriak, hortxe anekdotarako irudian, arazorik gabe, eta bi jokalariek kiroltasunez agurtu dute, falta edo nola, 2 minutu bete berri diren honetan, Atletiken aldekoa, genioen hauxe dela 3. lagunarteko partida, gogora dezagun, zein den egutegia Atletikek planteaturik daukana, zeden jadanik Alemaniatik itzulita egongo denean, urrengo ostegunean, abuztuak 1, Los Pajaritosen Sorian jokatuko du Numantziaren aurka, abuztuak 3, Londres ingurura joango da Pellegriniren West Hamen aurka lehiatzeko, Racingen aurka jokatuko du ondoren Santanderren, abuztuak 4, abuztuak 7, aurre denboradako partida esanguratsuenetako bat, gaurkoarekin batera esan da, Romaren aurka jokatuko dute Perugian zurigorriek, eta aurre denboradari agur esateko Mirandesen aurka, Antoni Iraolaren Mirandesen aurka, Anduban jokatuko dute, beti ere, denborada ofizialari hasiera eman aurretik, gogora dezagun Atletikek oso maldan gorako ligastapena izango duela, Bartzelonaren aurka, Valverderen Bartzelonaren aurka lehiatuko baitira estreinako partidan, eta ondoren Getafe bezalako zelai deserosoa bizitatuko dute, eta 3. jardunaldian jadanik Euskal Derbi tradizionala, Atletik eta Realaren aurkako hori, ikusteko aukera izango dugu, beraz, ordurako ligazten denerako bere armak erabat kargatuta nahi ditu Gaizka Garitanok, eta hortarako erritmoa eta tono fisikoa jadanik erabat prest egon dadin, lagunarteko partida hauek Borussiaren aurka jokatzen ari den hau bezalase, izugarri garrantzitsuak dira. Pase luzea bien bitartean, Ander Kapak Ibai Gomezentzat bilatzen zuena, baloi luzea da, ondoko marra gainditu du, eta alabesetik fitxaturiko jokalariak ezin izan du baloi hori harrapatu. Gogora dezagun, hauxe dela lehen denborada, edo bueltatu denetik behinik pein. Lehen aurre denborada Ibai Gomezek Garitanoren esanetara egingo duena. Gauz asko espero ditugu, Ibai Gomezengandik aurtengo urte hontan, aurtengo denboradan. Badakigu nolako eskuin zangoa daukan, ziur gara fruta asko emango dituela. Eskerretik bien bitartean, Juri Bertzitzek, ezin bere markatzailearen Muselen oposizioa gainditu. Baloia kanpora, berri hori, atzekaldetik, bertan da, Peru Nolaskoainek, Dotore, desplazamendu luzea, bertan da, Ander Kapak,
Pase luzea berrirore, Iñaki Williamsek korrika egin deza, nadi hause izan baitaiteke, lehenengo arrisku jokaldia, jokoz kanpokoa. Iñaki Williamsen posizio horretan, hortxe ikusiko dugu, bai, argia zen, argia ematen du. Williamsek bere abiada horrekin, bere korrikaldia baliatuta, defentsak atzean utzi ditu, legez kanpoko posizioa zen. Aurrelariak betetzen zuena. Hortxe ikusten dugu presioa, Unai Lopezek ere gauzatzen zuena. Aukeratua lehia hontarako Unai Lopez erdiralde hortan Dani Garziarekin batera. Jokoa sortzearen arduraduna. Jokoari erritmoa, jokoari pultsoa ematearen arduradun gaurkoan Unai Lopez donostiarra. Grinatxu ikusi dugu aurtengo sesio zein partidetan. Adi bien bitartean bertan baita Neuhausek atzera. Baloia kontrolatu bien bitartean Pleak, Alasan Plea, jokalari frantziarrak. Bere posiziotik kanpo aurrelaria baita, pase oso ona Plearentzat eta baloia igo da edo baloia sartu da atean, baina jokoz kanpoko argia esango nukenik. Alasan Plea, Maliko jokalari frantziarra. Bai, osatzen zuena, bai, argi eta garbi. Aurrelariak, Borussia Mönchengladbachek dituen jokalari garrantzitsuenetako honek betetzen zuena. Iaz 12 gol sartu zituen, Maliko jokalariak, nazionalidade frantsesa ere badaukanak. Jadanik Frantziako nazioarteko selekzioarekin deitua izan dena. Eta bagenio bezalaxe, Borussiak daukan arrisku zeinu nabarmenetarikoa. Nizatik duela urtebete fitxaturiko aurrelari honek. Ander Kapa bien bitartean. Atletikeko eskuinalde eraso hortan. Iker Muñainek. Atzera, bertan da. Peru Nolaskoainek. Lerroen artean. Iker Muñainentzat, atzera. Unai Nuñez, bertan da. Gogora dezagun, hau dela, bai Unai Nuñez eta bai Unai Simonek ere hasieratik jokatzen duten lehen partida, atzokoan Paderbornen aurka, bigarren zatian sartu ziren. Gogora dezagun, bi Unai hauek, bi jokalariak aurten, Espainiako selekzioarekin 21 urte beragoko Europeoan txapeldun bilakatu direla, Europako txapeldun, eta horregatik beranduxeago txertatu direla laneko dinamika hortara, taldearekin batera entrenatzera, beraz, hause da, genioen bezala, lehen partida falta argia bien bitartean. Ander Kapak, bere potentzia, bere botere hori baliatuta aurrera egin nahi zuen, eta Neuhausek lurrera bota behar izan du. Hortxe, argi eta garbi ikusten dugu. Jokalari zurigorriaren aurreratzea eragozteko falta oso argi egin diola. Juri Bertxitxe, presio asko jasoz eta presio eragotziz. Iker Muñainek ederki jokalari asko inguruan zituztela, baloia ez galtzea lortu dute. Eta hortxe da Juri Bertxitxe egal jokalaria, aurtengo izango da bere bigarren urtea, eta adierazten zuen Bertxitxe berak, bere bigarren urteak, talde desberdinetan izan dituen bigarren urteak, lehena baino askoz ere emankorragoak, oparoagoak izaten direla, egia den, urtengoan ere bere prestazioak handitu ditzakeen. Juri Bertxitxek sekulako talentua dauka, ala erakutsi du bai Real Sociedaden eta baita Paris Saint-Germainen ere, bertatik ekarri zuen talde bilbotarrak, eta aurtengo, dudarik ez, aurtengo denbora honetarako argudio nabarmenetakoa izango da Atletikek goikalde hori bere ganatu dezan. Falta itxusia orain, falta itxusia Andreas Paulsen, Danimarkako defentsak, Ibai Gomezen gainean egin duena. Paulsen dugu, jadanik baloia jokoan ez egoenean, bultzatu egin du, lurrera bota du, eta horregatik Ibai Gomez beraren ezustea, eskua kaltxatuz. Danimarkako jokalariaren joko gogor hori leporatuz.
Peru nolaskoain bien bitartean. Pase luzea, Unai Lopezek, Anderkaparentzako egin duena. Anderkapak ederki jaitsi du baloia. Ibai Gomezek, erdiraketa egiteko keinua egin. Azkenik Iker Muñaikin jolastu du. Baloia galtzear, Txantreako jokalaria. Eta baloia azkenean, Borussia Mönchengladbach-arentzat izango da. Momentu 10 minutu bete dira, aukerarik ez dugu ikusi eta esango genuke, intentsitatea gailentzen ari dela. Aurre denboradako partida ere baden denean, oraindik ere taldeak bere puntu fisikoa erabat lortu gabe dauten honetan. Era hontako joko sendo eta joko geldoak esango genuke ohikoak izaten direla. Gutxinaka talde zurigorria bere txispa, bere suzidio horiek jorratzen hasi daiteken. Berreskuratzea hortxe, lastima, lurrera joan baita, irriste egin du Unai Lopezek eta baloia berreskuratu dute, hortxe, ederki, Ibai Gomez defentsa lanetan, arrisku ugari zeukan baloi hori ostopatuz, eta Lang da bien bitartean, ederki, utzi du hasiera batean. Juri Bertxitxe, Lang, jokalari suitzarrak, bere selekzioarekin ere partida ugari jokatu dituen atzekaldeko jokalaria, egia esan, Borussia Mönchengladbach talde honek hainbat jokalari suitzar ditu bere plantillan, urrutira joan gabe atezaina, Jan Sommer, suitzar selekzioko atezaina da, eta baita ere, atzekaldean jokatzen duen Niko Elbedik, talde suitzar horrekin, suitzako taldearekin, hainbat partida jokatu ditu, azken mundiala barne. Bien bitartean, Unai Simonen pase luze hori, defentsa aurreratu izatearen ondorioak, jokoskan poko posizioa, bien bitartean, lehenengo kornerra izango baita, Peru nolaskoan eta Kenan Bennett, elkarren ondoan, eta azkenik, Peru nolaskoainek, arazoak saiesteko. Baloia kornerrera. Lehenengo kornerra izango da hause. Borussia Mönchengladbach-aren aldekoa. Erdirak eta oso luzea, errematea. Errematea bai egin duela, Matias Ginterrek, baina bere eskuak argian jarri ditu. Unai Nuñezen sorbaldan, falta argia. Bertan ikusten duguna, Matias Ginter. Baloi jaso horietan, buru joko hortan, jokalari abila, jokalari jaioa, Borussia Dortmundetik fitxaturiko jokalaria, duela urtebete ekarri zuen, eta egia esan, Alemaniako selekzioaren jokalari ohikoetako bat da, atzekaldeko lerro horietan. Berreskuratzea bien bitartean, Unai Lopezek, Anderkaparekin, Anderkapari Ibai Gomez eskintzen zaio, nahiago du bakarrik egin, erdirak eta oinaren kanpokaldearekin ona, eta errematea, penaltia da bai, errematea Inigo Kordobak eta jokalari baten eskuan eman duela esango genuke, Matias Ginter belaren eskuan, eta aldeko penaltia izango du Atletikek, jokaldi aipagarria Anderkapak, burutu duena, bere erdirak eta oinaren kanpokaldearekin dotore eginikoa eta errematea ederki egin du eta erargian oso ongi, oso argi Langen eskuan eman du. Erreboterik tarteko ez dela beraz eskua eta penalti izango da Atletiken aldekoa eta nik esango nuke Iñaki Williams izan dela baloi hartu duena. Hortxe dugu, Iñaki Williams aurrelaria, gola! Gol! Iñaki Williams! Erabat engainatu du Jan Sommer atezaina eta erabateko ziurtasunez atezainaren eskerraldera baloia alde batea atezaina bestera eta Atletikek abantaia lortu du markagailuan Iñaki Williamsen jaurtik eta horren bitartez Borussia Mönchengladbachek huts Atletikek bat, honeko zoitxura ona hartzen du, hausia izan da lehen aukera iaia partida guztian, eta ederki baliatu du Atletikeko aurrelariak. Horrelakoak oso egokiak, aurrelari batek konfidantza ardezan,
lasaitasunez, inungo zalantzarik gabe, urduritasun gabe, penaltia barrura eta utxeta batekoa markagailura. Inigo Kordobaren jaurtiketaren ondoren, epaileak adierazitako penalti horretan. Utxeta bateko honekin gustora somatzen dugu Gaizka Garitano entrenatzailea. Falta gogor xamar orain, Dani Garziak burutu duena. Eta aipagarria esango dukenik, penaltiaren aurreko jokaldi hori, penaltia eragin duen jokaldia, Anderkaparen barnekaldia. Ibai Gomezekin jokatuko zuenaren keinua gauzatu, baina berak bakarrik aurrera egin eta erdiraketa oso ona. Inigo Kordobaren jaurtiketa eragin duena eta jaurtiketaren ondoren, badakigu Langen eskuan eman, penaltia eta Iñaki Williamsek abantaila Atletiken aldekoa. Falta izango da orain Borussia Mönchengladbacharen aldekoa, Unai Simon bere jokalariei oharrak ematen. Atzekaldera bien bitartean Michael Kursians. Hortxe dugu, arnasa sakon hartu, badirudi ematen duenaren arabera, zuzeneko jaurtik eta gauzatuko duela, jokalari frantziarrak, hortxe da, oso urrutikoa da, baina baloia zuzenean kanpora atera da. Unai Simonen Langaren gainetik. Michael Cuisance. Aurre denbora honetan jadanik, golak erdietxi ditu, urrutira bien gabe, Rayo Vallecanoren aurka jokatu zuten. Bertan ikusten dugun, Marco Roseren gizonek 2-1 hartu zuen mendean Vallecasko taldea eta Cuisance berak sartu zuen Alemaniarren lehen gola Kramerrek, gaurkoan deialdian ere sartu esten Kramerrek bigarrena eta atzokoan baita ere aipatu dezagun. Atletikek ere egin zuen bezala, Borussia Mönchengladbachek ere bere partida jokatu zuela, kasu honetan Frantziako ligako Angers-en aurka, eta 2-1 ere nagusitu ziren Alemaniarrak, Lainer eta Herman izan ziren golegileak gaurkoan ere, deialdian sartu ez direnak. Talde luzea dauka eta gaurkoan soilik 6 gizon txertatu ditu aulkian, 6 gizon eta gainera horietako 3 arrobiko jokalariak dira. Marco Rose entrenatzaileak gaurkoan deitu dituenak. Arazoak bien bitartean, hortxe genuen Núñez, edo nola kaparekin jokatzeko inungo oztoporik ez, eta bertan da berriro ere, Sestaoko atzelaria, nolako jokalari puxka hau ere, eta ederki erakutsi du, bai elastiko zurigorriarekin, baita ere, udonetan jokaturiko Europako 21 urte azpiko selekzioarekin ere. Berriro ere, aipatzen dugu, txapeldun izendatu direla, bai Unai Núñez, bai Unai Simon bera ere. Hortxe da Sommer, abileziaz, baina arrisku hando asko hartuta, atzekaldetik jokatzea gustatzen zaio Marco Roseri, arki geratzen ari den bezala. Eta bertan da, Nico Elbedi, Suitzako jokalaria, aurrera eginez. Erdialdea zeharkatzea zela, berriro ere atzera egitea erabaki du, ez du argi ikusi. Eta kasu honetan, joko zuzenaren aldeko apustu egingo zuela ematen zuen, azkenik ez, berriro ere Elbedi da. Neuhausekin jokatu duena. Bertan da Cuisancek pasea ez du ondo burutu, baina ondoren Muselek berriro ere baloia berreskuratu du, eta falta orain Iker Munienena, ez dakinik, kontakturik egon den, baloia ikutu duela esango nuke, kontu berriro ere, jabetza Borussia Mönchengladbachari dagokio. Pase ona orain, Lang, ariaren derpinan, erdiraketa lurretik eginikoa, ez du ezustean harrapatu Atletikeko defentsa, bertan da Neuhausek jaurtiketan gintzezakean, Poulsen batu zaio eta oso adi, Ibai Gomez, defentsa lanetan. Danimarkakoaren erdiraketa hori saiestuz, eta baloia zuzenean kanpora boteaz. Bigarren kornerra izango da. Borussiaren aldekoa,
Kuizanz, ematen du talde honetan, estrategia jokaldi guztiak frantziarraren oinetatik pasatzen direla. Erdirak eta ez da txarra penalti puntu inguruan, autoritatez, Peru Nolascoainek. Baloia kanpora eta erdirak eta oso luzea da, edo nola Kuizanzi iritsiko saioa adi, eta ateko sakea izango da, ateko sakea, ederki. Hortxe, era oso abilean, Ibai Gomezek baloio ikutu du, Kuizanzen hanka bilatuz eta baloia zuzenean kanpora atera da, beraz, ateko sakea izango da, Unai Simonek jokoan jarriko duena. 20 minutu bete dira, utxeta bat Iñaki Williamsek. Sarturiko penalti horrek agintzen du markagailuan, eta momentuz Atletik apenas sufritu gabe defentsari dagokionean. Ez dugu aukerarik zenbatzen, Borussia Mönchengladbachari dagokionean, beraz, seinale on, gauzak ederki egiten ari direnaren ikurra dugu hause, apenas iritsi baitira, area ingurura arriskuarekin, Marco Roseren mutilak. Atzekaldetik, aurrera egin nahian, joko zuzenak ere estie funtzionatzen, baloi ez dute galdu edo nola Borussiako gizonek, Juri Bertzitzek, baloiak zelaitik atera da dinderagotzi, eta Iñaki Williamsek baloia jaitsi du. Pase argia ematen zuela ematen zuen, baina azkenik nahiago izan du atzera jokatu, Ibai Gomez da baloiarekin eskuinetik ari dena, atzera, Unai Lopezek, Núñezekin. Núñez eta Dani García elkarren artean jokatuta, Juri eta Peruk ere ederki egin dute, eta Jurik orain aukera izango du aurrera egiteko. Ea ondoko marra irabazi dezakeen, falta oso argia. Ez dago txartel horirik hau lagunarteko partidalako, baina falta oso argia da. Hortxe ikusten dugu, nolako bultzada, sangotra batu ere egin du. Eta bagenioen, lagunarteko partida delako, honek partida ofizialean, ez dut uste. Txartel horiaren filtro hori iragaziko zuenik. Hortxe dugu Juri Bertzitxe, ederki orain, eraso jokaldi horretan, nolako vertikalidadea ere. Jokala horianek adierazten duena. Ibai Gomezen, erdiraketa, ez da txarra, eta lastima, buruka da Unai Núñezek era sotilan egin du, eta nik uste dut Jan Sommerrek baloia aurkitu egin duela, hortxe ikusten dugu, nolako intentzioa zeukan, ikutzera llegatu da, baina tesaina zegoen tokira, ez dakinik ikutzen duen, Esango duke zuzeneko jaurtiketaren ondorio izan dela, jauzia ez da txarra izan, Unaino Núñezek egin duena, baina baloi horiek norabidearen aurka harrapatzea ere komplikatua da. Aukera garbia, penalti albo batera utzita, Atletikek 23 minutu hauetan sortu duen aukerarik nabarmenena. Gauzak beraz oso kontrolpean, Gaizka Garitanoren taldeari dagokionean, aukerak gutxinaka sortuz, eta atzekaldean inundik inora, Unai Simon, bertan ikusten dugun Unai Simon, sufriarazi gabe. Baloi luze orain. Atezein erabarrak, jokoan jarri duena. Ander Kapak, ederki, baloia bereganatu, eta atzera, Unai Núñezentzat. Presioan aurrera urratxe eman dute alemaniarrek, eta horrek espazioak gutxi beharko lituzkeatzean, hortxe da Iker Muniain. Ondoko marra inguruan. Ea bat, txantreako jokalariak zer asmatzen duen, behinik behin korner atera du. Ez da gutxi. Hortxe baita, Ibai Gomez, estrategiako maisua. Baloi luzea, Iker Muniainek harrapatu duena, eta Elbedi, hortxe ikusten dugun, Elbedi aurrean zuela, baloia zuzenean kornerrera. Aurreko falta jaurtiketan ikusi duzuen, nolako arriskua, nolako posoina zeraman Ibai Gomezen baloi horrek, ea berdina izan daitekeen oraingo honetan. Erdirak eta oso itxia, eta zuzenean Sommerren eskuetara. Baloia askar baten jarri dute jokoan Alemaniakoek. Presio edo nola oso aipatzekoa, Inigo Kordobak eskuinaldetik. Hortxe, lurrera erori da Sommer, baina edo nola baloia, bera, nahi zuen toki inguru hortara
Egin du, hortxe ikusten dugu, Gaizka Garitano. Atzekaldean ditu bigarren zatian ziur asko zeleiratuko diren jokalarietako asko. Herrerin, Eskieta, Gerai, San José, De Marcos, Valenciaga, Vivian, Besga, Sanzet, Íñigo Vicente, Raúl García, Kodro eta Villalibre dira, gogora dezagun. Eskuragarri zituen jokalari guztien artean, Aduriz eta Peñat baino ez direla deialditik kanpora geratu. Hortxe da, bien bitartean, Ander Kapa, metroak ditu aurretik, erdirak eta gauza dezake, nahiago du Iñaki Williamsekin jokatu, jokalari ugari ditu, baina atzera egin, erdirak eta Íñigo Kordobak, atzera kaso labur xamar geratu zaio Kordobari jaurtik eta hori, erdirak eta hori, baina kontua kontu, oraindik ere Atletiki dagokio baloiaren jabetza. Ander Kapa da. Baloi hori jokoan jarriko duena, ez du ark ikusten, atzera egite erabaki. Unai López, oraindik ere atzerago. Bertan da Nolaskoain, buru altxatu, ez du pase lerro argirik ikusten. Ederki aurrera egin du, kontrola oso zaila zen. Peru Nolaskoainen pase askar horrek indar asko baitzeraman, baloia jaistea lortu du, baina luze xamar geratu zaio Iñaki Williamsi. Eta lastima, kontrola ondo gauzatuz gero, oso aukera egokia baitzen Atletikeko aurrelariarentzat. Hortxe da bien bitartean, Borussia Mönchengladbach. Aurrera egin nahian, ez dute ark ikusten, etengabe Atletikeko lehenengo presio lerro horren oposizioa aurkitzen dute. Eta begira, ze gertatzen den azkenean presioa gauzatzen denean, erabaki txarrak hartzen dituela aurkariak. Benetzen, pasi hori bezala. Unai Núñez, Dani Garziarekin. Dani Garziak atzere jokatu, Peru Nolaskoainek, arazoak saiesteko Unai Simonekin, eta honek adi baloi urrundu nahi baitzue, baina labur xamar geratu zaio, edo nola Unai Lópezek baloia lusatu du, eta azkenik Atletikek baloia oso aurreratuta jarriko du jokoan. Ander Kapak, nolako pase dotoria Unai Lópezek, alde batera begiratu eta baloia bestera. Alemaniako aurkariak, Borussiako aurkariak, erabate sustean, harrapatuz, Juri Bertxitxek. Aurrera, nolako potentzia, nolako vertikalidadea. Bertxitxek daukana, Iker Muniainek jokatu du. Ibai Gomez da, eskerrega lortatik orain. Erdirak eta ona da, eta lastima, sentimetro pare bat baino zaizkio falta izan. Iñaki Williamsi baloi horia izatzeko. Kordoba bien bitartean. Erdirak eta gauzatu nahian, atzekaldean eskaintzen zaio Iker Muniain. Iker Muniainek berriro ere Kordobarekin. Atzerago, Unai López da, erdirak eta gauzatu dezake. Aurkariaren erasoa saiestu, baina erdirak eta ez da ona zuzenean kanpora joan zaio. Bueno, nolako aukera, Hortxe ikusten dugu Iñaki Williamsen penaltia, zein ondo bota duen, zutoinetik oso gertu, indarraskorekin, lurretik. Gelditzeko oso zailak izaten diren, jaurtiketak izaten dira horiek atezainarentzat. Eta hause da momentuz markagailuan daukagun gol bakarra. Eta bagenioen, nolako jokaldia, nolako korrikaldia, baloia kontrolatuta zeukala Juri Bertxitxek egin duena. Ibai Gomezi eman dio, ematen du Ibai Gomez eta Íñigo Kordobak bere posizioak aldatu dituztela azken minutu hauetan, eta erdirak eta esen inola ere txarra, eta Iñaki Williamsek osta ez du errapatu. Aria txikian, erremate hori gauzatuz gero, papeletazko, markagailura bigarren gola igo zedin. Bertan da, Íñigo Kordoba, genion bezala, eskuine galetik, Unai Lópezentzat, Dani Garziak, Muñainekin jokatu, berriro ere Dani Garziarentzako baloia. Juri Bertxitxek, eskerraldetik, jokoa era bat aldatu, bertan jaitsiko du Kapak baloia. Kapak atzerago, Unai López, Dani Garziak, berriro ere Juri Bertxitxe, oso eros ikusten dugu Atletik, Azken minutuetan, sufritu gabe, Juri Bertxitxe da falta hori jasotuena,
Eta pase luzea da, Iñaki Williamsek harrapa dezakeen. Bueno, Iñaki Williamsek harrapatu ez badu da, fizikoki ezinezko zelako. Beraz, ezin Juri Bertzitzek eginiko pase luze hori, por cierto, nik esango duke Juri Bertzitzek falta jaso duela jokaldi horretan. Ez du alakorik adierazi Florian Eimer, gaurko epaileak, Alemaniako epaileak. Eta kontua, 30 minutu, ordu erdia jadanik bete dugu, baloi berreskuratzea bidean bitartean. Ibai Gomezek egin duena, pasea oso ona zen, Iker Muniainek, Iñaki Williamsen, abiada baliatu nahi zuena, baina ederki irakurri dizkio intentzioak. Matias Ginterrek, baloia zuzenean kanpora orain, Ibai Gomezek. Unai Lopezen, baloia zuzenean bota duena, tupust egin dute ondoren bi jokalariek, eta hori da. Kenan Bennett, Britanian diko jokalariak esketzen zuena. Bueno, kontu, alboko sakea jokoan jarri dute, eta Unai Nunez da orain. Alboko sakea Atletik entzako beharko luke, baina ez da. Urruntzean Poulsenen zangoan eman baitu baloi horrek, edo nola, epaileak, Alemaniarren aldeko jokoa adierazi du. Bertan dira, inungo ideia argirik gabe, Neuhaus ekatzera. Ginterrek Elbedirekin jokatu. Neuhaus berrirore. Ez dute aurrera egitea lortzen. Borussia Mönchengladbacheko jokalariek. Eta aurrera egin ezean, barrizkurik ez, Atletiken defentsari dagokionean. Baloi luze hortan, ederki jaitsi du Neuhausek, pasea eman du, baina ondoren Unai Lopezek zangotra batu duela adierazi du epaileak. Oso falta justoa, esango dukenik izan dela. Justo, aipaturiko falta esan nahi dudana. Hortxe ikusten dugu. Bueno, ez dakinik ze falta ikusi duen hor. Alemaniako epaileak, kontu, baloia Atletiken aria inguruan, Unai Lopezek berreskuratu eta bere buruari buelta eman ondoren, baloia martxan jarri du, Iker Muniain, eskerregaletik. Baloia galdu du, Dani Garcia, Kadi, Erne. Contreras horrekin, Cuisance, frantziarra da, Neuhausek azken minutuetan ematen du aurrera urratxe eman nahi duela eta arrisku jokaldiak erein, ez dago momentu salakorik. Belberteko herrian jokatzen ari den partido honetan, Düsseldorf inguruetan, oso kontrolpean partida Atletikek, hutxeta bat, Iñaki Williamsek sarturiko penalti horren bitartez. Aipa dezagun, Borussia Mönchengladbachek errodaje gehiago daukala, talde zurigorriarekiko. Eta halako faktoreak oso aipatzekoak izaten direla, giltzarri izaten direla, atzokoan ere igarri zen, Gaizka Garitandok ere aipatzen zuen, Paderborni beste txispa bat nabarmentzen zitzaiona, lehenago lanean hasi izanaren zeinu hoiek, ikur hoiek, ederki bien bitartean, bueno, Ander Kapak azkenik baloia galdu badu ere, Poulsen da, eskerregal hortatik. Zerbait, arrisku pikin bat gutxienez sortzen alegintzen ariena, ze momentuz aukera bakarra ere ez du lortu Borussia Mönchengladbachek. Hau ere ez da salbuespen, baloia urruntzeko oztoporik ez baitu izan Unai Nunezek. Elbedi da, jokoan ariena, Cuisancek plearekin jokatu. Bertan da Lange katzera. Strobel.
Pase luzea zen, Langek bilatzen zuen hori, ez dago edo nola alakorik, Muselsen baloia azkenik galdu duen jokalaria, eta Unai Simonen ingurura iritsi da, baloiera bat kontrolpean duela. Muniain eta Williamsen artean baloi hori errapas ezaketenaren impresio izan dugu hasiera batean, adi lurrera Muniain. Bueno, sarrera gogor xamarra orain. Nafarrak egin duena. Eta baloia Strobelek jasoriko falta horren ondoren, Borussia Mönchengladbachek jarriko du jokoan. Bueno, ematen du gaurkoan ez dagoela horrenbesteko berorik Alemanian, coolbreak hori ez duela aktibatu oraindik epaileak, eta 35. minutua denean ez dugu usteia danik izango duenik. Adi bien bitartean, Iñaki Williamsek errematea gauza dezake, bi jokalari gainean ditu. Baloia edodola kontrolatu, atzera utzina izan dio Ibai Gomezen korrikaldia etor zedin, ez da alakorik gauzatu, oso baloi luzea zen. Eta aukera ezerezean geratu da, edonola nola iritsi zaion baloi hori Iñaki Williamsi eta nola bereganatu duen, nola jaitsi duen eta zelako arrisku sentsazioa, zelako arrisku zaporea Iñaki Williamsek hartzen duen baloi orotan sortzen duena. Bien bitartean, Dani Garziak partidako lehen txarteloria jaso du jokaldi horretan. Tentsio pitxin bat izan du hortxe Muselekin eta horren ondorio txartela erdilari zurigorriari. Hortxe airetik datorren baloia bien bitartean. Abiada baten jarri du jokoan talde alemaniarrak, ederki Ander Kapak. Kenan Benetzen aurreratzea, Kenan Benetzek baloia kontrola zesan eragotziz. Presioa berriro ere, Iker Muniainek Neuhausen baloi irteera horri burutu diona, eta ondorioa baloia atzeratu behar izatea. Baloia Unai Simonen atetik oso urruti momentu orotan. Eta gainera Dani Garziak aurrera bidali du Iñaki Williamsa baloiarekin erdirak eta gauza dezake errematerako jokalaririk ez dagoen arren. Bueno, kornerra, Eta Iñaki Williamsen nik uste nahiko egin duela, jokaldi horretan, oso behartuta iritsi den baloi horretan gutxienik korner bat lortuta. 38 minutu betetzen ari diren momentu honetan, ezkerraldetik izanagatik ere, Ibai Gomezek jarriko du baloi hori jokoan, bigarren kornerra da Atletiken aldekoa. Bertan ikuste ditugu, bai Unai Núñez, bai Peru Nolaskoain, bai Iñaki Williams bera errematerako saiakera hortan, baloia galdu xamar geratu da, azkenik Dani Garziari iritsi zaio. Dani Garziak erdirak eta gauza dezakeen, ez da bere posizioa, baina berrire kornerra atera du. Kornerra izango da Atletiken aldekoa, Iker Muniain izango da oraingo honetan. Ez, etor dadila, laguntza eskatzen zuen, Iker Muniainek. Baina azkenik ematen du, txantreako jokalari nafarrak jarriko duela baloi hori jokoan. Atzera urratsak eman, eskua gora, ea zer ondorio ez da ditekeen, baloia oso laburra izan da, baina berriro ere Muniainen ingurura iritsi da. Baina jokoz kanpokoa, kornerretik zetorren oso posizio aurreratuan zegoen. Beraz, jokoz kanpo Iker Muniainentzat, 39 minutu, lehenengo zatiaren azken minutuetan gaude. Eta albistak momentu zonak, Atletiken interesei dagokionean, utxeta bat, Iñaki Williamsek gauzaturiko penalti argi horri esker. Eta nik esango duka ipagarriena, Borussia Mönchengladbachek ez du inungo arazorik sortu lehenengo zati osoan. Hauxe salbuespen ezten, jokoz kanpoko izen zitekeen plearen erdirak eta oso luzea. Eta alboko zakea izango da Atletiken aldekoa. Hortxe ikusten genuen, eskerrarekin eginiko erdirako eta horrek, zentzu gehiagirik ere zeukan, oso luzea izan da. Errematatzea, ezin eskoa esango dukenik. Errematatze gerik ez baitzegoen hor.
Juri Bertxitxek beraz. Eskuarekin, baloia jokoan. Iñaki Williams ikusten dugu hor, bere posizioa erabat atzeratuta. Baloia luzea. Borussiak berreskuratu. Bertan da Neuhaus. Neuhausek. Ondoan duen Poulsen, Danimarkako jokalariari. Baloia utzi, Cuisance. Cuisance dinamikotasunez mugitzen ikusten dugu, bai Cuisance eta bai Neuhaus ere, baina bere saiakera guztiak antzuak. Inungo arrisku gabekoak eta Atletikek partida nahi duen tokian dauka. Hortzen da, oso baloi luzea Poulsenentzat, Poulsenek erdiraketa egin dezake, atzera jokatu Neuhausekin, Neuhausek erdiraketa, adi bertan baita Cuisancek jaurtiketa egin dezake, ederki lurrera botatu Unai Lopezek, jaurtiketa arrisku hori ezerezean usteko nolako pasea, nolako pasea orain Cuisancek egin duena, goiaratxoarekin, eta baloia kanpora, nolako gelditua, nolako sartakoa atera duen, arriskurik apenas zeukan baloi horretan, eta Unai Simonek adi zegoela erakutsi du, eta eskerrarekin, esker eskuarekin, Neuhausen, bueno, nolako eskuinka da, eta nolako esku atera duen baloia kornerrera botatzeko, hauxe izan da, genioen, arriskurik ez genduela somatzen, adi bien bitartean, pleak errematea egin dezake, baloia, biek galdu dute, bai pleak eta bai Jurik ere, baina azkenik baloia Atletiki dagokio, arazoekin edo nola, Poulsenek baloia berreskuratu, erdiraketa egin dezake, baloia area barnean urrundu, egin du azkenik, Iker Muñainek, hauek izan dira Atletikek partida osoan izan dituen 2 minuturik beroenak, arriskutsuenak, batez ere Neuhausek areatik kanpo eginiko jaurtiketa horretan, Unai Simonek elastikotasunez, era zoragarrian kanpora bota duen gelditu horrekin. Bien bitartean, min hartuta geratu da Borussia Mönchengladbachko jokalaria. Hortxe bere eskersangoan min hartu du Andreas Poulsen jokalariak. Bueno, espero ezer ez izatea. 19 urte eskaz ditu Danimarkako jokalariak eta eskerregalean erabat finkatuta dago Marco Roseren taldean, bueno, errenga ikusten dugu, erretiratzen dela, ez dirudi, ezer komplikatu egia izango denik, ederki etorriko zaie dondola etenaldi hau jokalariek arnasa berreskura dezaten, eta partidak azken 34 minutuetan hartu duen erritmo arriskutsu hori etetea ere badagokio Atletiki. Eta baloia alemaniarrek jarriko dute jokoan. Partidaren ondarrean sartzean gaude. Minutu terdi baino ez tira falta 45. minutura iristeko. Lurrera bien bitartean Unai Lopez eta baloia berrire kornerrera. Lehenengo zatia esan barra dago, Atletiken zelaian bukatzen ari dela. Baina markagailuan kontu, Atletiken araldeko desoreka. Huts eta batekoa, Iñaki Williamsek penalti puntutik lorturiko gol horri esker. Hortxe da, Bennett katzera, Elbedi da. Jokalari suitzarra. Lehen 11ko honetan, Marco Rosek zeleiratu dituen, 3 jokalari suitzarretako bat, 3 ere internazionalak, Suitzako selekzioarekin, mundialean jokaturikoak. Bueno, talde honek daukan potentzialaren adierazle, esan dezagun. Bundesligako talde historikoetako bat baitugu Borussia Mönchengladbach eta bueno, hortaz gainera iazkoan ere 5. tokian sailkatu ziren eta horrek eman ziren, hain zuzen ere, Europa Liguen jokatzeko txartela. 45. minutua beteko den honetan
Ez dugu uste epaileak asko luzatuko duenik, parea segundu baino ez ditu utzi. Florian Eimer epaileak utxeta bat Atletikek aurre denbora hontan burutu duen lehen hirugarren partido honetan. Momentuz garaipena Atletiken aldekoa, Iñaki Williamsek penalti puntutik lorturiko gol horri esker, gauzak Atletiken alde beraz dira, ea bigarren zatian sentsazioak berma daitezkeen eta Atletiken garaipena baiezta dezakegun. Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian. Atletizale bazara gure bandera finduko dugu. Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko lur gainean zutunik! Atletizale bazara astindu bandera. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Descubre un club con nombre propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Liebli, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian. Atletizale bazara gure bandera finduko dugu. Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko lur gainean zutunik! Atletizale bazara astindu bandera. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Liebli, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Zu ere barne zaituen sentimendua. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian. Atletizale bazara gure bandera finduko dugu.
Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko Lur gainean zutunik! Atletizale bazara, astindu bandera! Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor, Descubre un club con nombre Dani. propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya, Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Mierli, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Ichi, Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Eusko Lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian, Atletizale bazara, gure bandera astinduko dugu. Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko Lur gainean zutunik! Atletizale bazara, astindu bandera! Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor, Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya, Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Mierli, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Zu ere barne zaituen sentimendua. Ichi, Zaren ariso. Erakutsi maite duzun hori. Eusko Lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian, Atletizale bazara, gure bandera astinduko dugu. Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko Lur gainean zutunik! Atletizale bazara, astindu bandera! Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor, Descubre un club con nombre propio.
José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Jerry, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian, Atetizale bazara gure bandera zinduko dugu. Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko lur gainean zutunik! Atetizale bazara astindu bandera. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor, Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Jerry, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Zu ere barne zaituen sentimendua. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian, Atetizale bazara gure bandera zinduko dugu. Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko lur gainean zutunik! Atetizale bazara astindu bandera. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor, Descubre un club con nombre propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Jerry, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas.
Arratsaldeon berrirore Belberten gertatzen ari denaren bigarren zatia kontatzeko gertu gara dagoeneko Borussia Mönchengladbacharen eta Atletiken aurkako neurketa honetan momentuz gauzak oso aldeko talde bilbotarrari dagokionean huts eta bat gailentzen ari baitira. Iñaki Williamsek gauzaturiko penalti horri esker eta hortaz gainera aukerak, oso eskasak talde alemaniarrari dagokionean, soilik lehen zatiaren azken minutuetan Neuhausek gauzaturiko jaurtiketa urrutirik eginikoa eta Unai Simonek sekulako gelditu eginez kornerera bota duena. Aldaketak beha ditzagun, esango duke aldaketa bakarra dagoela eta ATP-an gauzatuko dela, izan ere Unai Simonek bere tokia utzi dio Iago Herrerin atezainari, bautsi izango da momentuz Gaizka Garitanok egin duen lehen eta momentuz azken aldaketa. Eta gogora ezagun atzokoan Paderbornen aurka ere, partida erabat edo hamaikakoa erabat eraldatu zuela 65 eta 70 minutu tarte horretan, beraz gaurkoan ere, antzeko xamarra izango denaren susmoa daukagu. Hortxe dira, Iñaki Williams eta Iker Muniain baloiaren inguruan, bigarren zati honi hasiera emateko gertu. Bertan da, Florian Eimer epailea barkatu. Beraz, bigarren zatiari hasiera eman diogu, hirugarren lagunarteko partida da. Arenaz mendean hartu zuen 6-1 Faduran eginiko debut horretan eta atzokoan jadanik Alemanian Paderbornen eta Atletiken aurkako neurketa 3 bukatu zen, gogora dezagun Gaizka Larrazabal, Inigo Córdoba eta Iker Muniain izan zirela atzoko golegileak. Gaurkoari dagokionean Iñaki Williams iazkoan 13 gol sartu zituen eta aurre denbora hontan jadanik izan dituen minutuak izugarri ondo baliatu ditu, 3 gol erdietsi baititu, Arenasen aurka sarturiko 2 haiek eta gaurkoa penalti puntu hortatik lorturikoa. Erasoan bian bitartean Borussia, bertan da Bennett area barnean, adi jaurtiketa eta nolako gelditua Iago Herrerinek egin duena, nolako jaurtiketa arearen barruan eginikoa Moselena, eta ikusten dugu, eskua aldatuz. Begira nolako hegaldia Iago Herrerinena eta baloia urrutira bidali du. Hauxe da lehenengo arrisku jaurtiketa, lehenengo arrisku jokaldia Atletikek pairatzen duena bigarren zati honetan eta nolako erantzuna, nolako erantzuna Iago Herrerinena, jaurtiketa nahiko ona baitzen, Musel alemaniarrak egin duena, eta, nolako hegaldia eskua aldatuta, eskerrez, baloia eragotzi baitu. Ematen du beste espiritu batekin atera direla Marco Roseren jokalariak, eta zerbait egin beharko du talde zurigorriak erreakzio hori saihesteko. Ander Kapak baloia atera baina ez du Ibai Gomezekin konektatzea lortu. Beraz, baloiaren jabetza berriro ere Borussia Mönchengladbachari dagokio. Aurrera egin nahian. Hortxe ditugu, pasea burutzen, ez da ona, beraz, Atletikek arnaz apurtxo bat aterako du. Iago Herrerinek, baloi luzea, Iñaki Williamsek ederki jaso. Ibai Gomezentzat, baloi altxatu nahi zuen. Faltargia, ez aldu bapitatu. Ez dago faltarik eta orain abantaiaren legea Alemaniarren jokaldi horretan, Lang da, eskuinetik alegintzen ari dena,
falta argia ikusi dugu. Egia esan Iker Muniainek pairatu duen hori lurrera joan da. Eta esango genuke, Strobelek falta argia egin diola, ez du alakorik epaitu edo nola Florian Eimerrek. Eta bertan da, Iagorrerin, baloia kontrolpean duela, Juri Bertxitxerentzat. Juri Bertxitxek aurrera, boteretsu. Korrikaldia, baloia kontrolpean duela, altxatu Iñaki Williamsek, area inguruan, ireki, bertan da Ibai Gomezek iskin egin, aurrera egin daian, baloia azkenik galdu egin du, bi jokalari gainera etorri baitzaizkio, eta azkenik Neuhaus, toki guztietan agertzen zaigun Neuhausek, baloia berganatu du, Lagda. Adi, lurrera, ez du Unai Lopezek baloia kontrolatzea lortu eta Kuizans izango da orain, eskuinetik aleginduko dena, jaurtiketa egin dezake, iskin egin, Iker Muñain atzean utzi, baina Peru nolaskoanekin ez du lortu, beraz, baloia Atletikek berreskuratu du. Unai Lopez, atzera, bertan da, Ander Kapa, Ibai, eta orain Unai Núñezek oraindik ere atzerago. Peru nolaskoain, Zumaiarra, iazkoan ere, lehen taldearekin minutu ugari izan zituen, 2 gol ere sartu zituen. Eta bai defentsan, bai erdialdean, jokatzeko moduko jokalari dugu. Peru nolaskoain Zumaiarra, nolako jokaldia bien bitartean, bat bikoa, Ibai Gomez eta Ander Kaparen artean. Portugaletekoak oraindik ere jarraitzen du, bere aurkari atzean utzi, ederki berriro Ibai Gomezentzat, Ibai Gomezek, Unai Iñaki Williamsentzat, ez dago jokoskanporik, erdiraketa eta gola! Gol! Iñigo Córdoba, nolako jokaldia, eskuin egaletik, Atletikek egin duena, eta gol! Iñigo Córdoba, nola ikusi duen Iñaki Williamsek. Iñigo Córdoba Bilbotarra, bigarren zutoinan eskaintzen zitzaiola, eta era oso argian, area txiki barrenetik gupidari gabe, Jan Sommer gainditu egin du, utxetabi Atletikentzat, utxetabi talde zurigorriarentzat, nolako jokaldia. Eskuin aldetik, Ibai Gomez eta Ander Kaparen artean josi dutena, nola ikusi duten, Iñaki Williamsen abiadura pizten zela, eskuinega lortatik eta nola altxatu duen baita ere. Azken honek burua, Iñigo Córdoba bakarrik, inungo inposaketarik gabe, inungo oposiziorik gabe, bigarren zutoinan eskaintzen zitzaiola behatzeko. Utxetabi honek janik oso itxura polita hartzen du, utxetabi gaientzan ere baitzaio Atletik Europa Ligeko talde bati, Europa Ligen jokatuko duen Borussia Mönchengladbachari, eta 51. minutuan nagusitasunez, tinkotasunez, aurretik dira Garitanoren gizonak. Nolako jokaldia, Ea berriro ere ikusi dezakegun, zeren nola burutu duten Ander Kapak eta Ibai Gomezek elkarren arteko elkalur lertzea, Iñaki Williams ere desmarkatzeko bere doai nabarmenarekin nola eskaini zaion Ander Kapari, eta, bueno, azken errematea, primerakoa, inungo oposiziorik gabe, Iñigo Córdobak, asteburuan erdiesten duen bigarren gola da, atzo ikusi genuen baita ere, 3-2 nola lortzen zuen Bilboko jokalariak, 30 metrotik eginiko erremate hortan, Dotoreziaz lortu zuen gola, eta adiz, eren gehiago nahi du Gaizka Garitanoren taldeak, Ibai Gomezek baloi hori harrapatuko du, hortxe datorkio Paulsen, Iñaki Williamsekin jokatu ederki aurreratu du baloia, baina lehenengo jokalariarekin bai, baina bigarrenerekin ezin izan du, Iñaki Williamsek, eta Atletik bere momentuko partidarik onenan aurkitzen dugu hortxe da Gaizka Garitano, gustora ikusten arienarekin, besoak gurutzetuta, eta esan beharra dago baita ere, pase horretan ziurrasko, jokoskanpokoa ere bazela Iñaki Williamsek betetzen zuen posizio hori, baina kontu, utxe eta bi markagailuan,
Eta Atletikek bere zelaieko nagusitasuna bermatzen. Markagailuan baita ere. Hortxe. Alboko marratik atera da baloi hori. Eta Ander Kapak jarriko du jokoan. Nolako indarra, nolako potentzia Portugaleteko jokalari honek daukana. Eta hori izan da, bigarren gol honen jokaldiak hasieran izan duen osagaia. Ibai Gomez eta Ander Kaparen arteko elkar ulertze oparo eta zoragarria. Bertxitxe bien bitartean, Muniainek metroak ditu pentsatzeko, eta begira zer egiten duen Muniainek metroak ematen diosko duzunean. Iñaki Williamsek errematea gauza dezake, atzera, bertan da Unai Lopezen errematea oso loratua, eta kornerra izango da, tupustegin baitu jaurtiketak jokalari batetan, Alemaniako jokalari batetan, eta bigarren zatian ikusten dugun lehen kornerra izango da Atletiken aldekoa. Bien bitartean hortxe ikusten ditugu. Berotze ariketak egiten, Asier Villalibre, Besga ere ikusi dugu, Oscar de Marcos, San José, Geray, Valentziaga, Sanzet, Íñigo Vicente, Raúl García eta Kenan Kodro. Ibai Gomez, bere eskuin hankarekin erdirak eta oso itxia da, eta Jan Sommerrek inungo arazorik gabe bere ganatu du baloia. Kontreraso azkarra bilatzen dute orain, Borussia Montxeklabako gizonek falta eskatzen dute, Dani Garziak gauzaturikoa. Historia oso nabarmena daukan taldea da, Alemaniako historikoetako bat, 5 aldiz Alemaniako txapeldun izandakoa, 2 aldiz irabazi du UEFako kopa, txartela izan da bien bitartean Unai Lopezentzat, erdilari donostiarrarentzat. Eta bagenioen, talde historikoa dela, Europako azpitxapelduneri izan zen, 1977an, kasualitatea, zuzen ere, Atletik, UEFA txapeldun estreineko azpitxapeldun izan zen urte hartan, Juventusen aurka finala galdutzuen kasu hartan Atletikek 77 hartan, zendu berri den Koldo Agirre aulkian entrenatzaile zegoela, eta urte hartan ere Borussia Mönchengladbach Europako txapeldun izateko zorian egon zen Liverpoolen aurka finala galdu baitzuen. Aipa dezagun baita ere, badagoela beste adi bien bitartean, bagenioen, badagoela beste puntu bat, bi talde hauek uztartzen dituena, jokalari eta entrenatzailea da Jupp Heynckes, Atletikeko ezagun zaharra, bi fasetan, 1982 eta 1984 bitartean, eta 2001 eta 2003 bitartean Atletiken entrenatzaile izandakoa, esan barra dago Jupp Heynckes, Borussia Mönchengladbacheko historia dela. Urrutira eran gabe, Bundesligan gol gehien sartu dituena, Borussiaren elastikoarekin, erdirak eta bien bitartean, oso luzea Ibai Gomezena, ezin errematea gauzatu, Juri Bertxitxe, erasora igo den jokalariak, gedio bezala, Jupp Heynckesek ia 300 gol sartu zituen, 282 gol sartu zituen Borussia Mönchengladbachekin, eta entrenatzaile gisa, aulki hau ederki ezagutu zuen. Entrenatzaile alemaniarrak, 1979 eta 87 bitartean izan baizen, Renaniako taldeko aulkian eta 2006an ere, beste denborada batez ere, eseri zen. Entrenatzaile historiko ere bada talde honentzat, Atletikentzako ere baden bezala. Beste batzuen artean, Julen Guerrero, lehen taldera igo zuen entrenatzailea. Bien bitartean, nolako haserrea orain, Juri Bertxitxek daukana, bestakite pailarekin izan den, egia da, sarrera gogor xamarra dela, baina baloia ikutzen duela. Uste dut leporatzen diola epailari, falta seinalatu izana. Haserre oso nabarmena, Juri Bertxitxek daukana, eta haserre horren ondotik, txartel horia hegal jokalariarentzat.
Bueno, eta jaurtiketa arriskutsua, falta jaurtiketa arriskutsu ere izan diteke honakoa. Bertan da Cuisansen erdiraketa zuzenean kanpora. Zuzenean kanpo, ez dakit nik, erdiraketa izan den, edo esustea bilatu duen eta Iago Herrerinen atera zuzenean bota duen, bai bertan ikusten dugu. Zuzeneko gola bilatzen zuena oso zailak izaten dira, jaurtiketa hortako lorpenak eta baloia zuzenean kanpora Iago Herrerinek bere hegal jokalariek aurrera egin dezatela eskatuz. Oso luze jokatu du Bilboko atezainak. Iazkoan atezain titular izan zen Iago Herrerinek. Aurtengoan ikusi behar, zer egiten duen Gaizka Garitanok, aukerak izan baditu. Urrutirean gabe, lehen zatian ikusi dugu Unai Simon, nolako gelditua ere gauzatu duena. Bigarren zatian hasita berehala Iago Herrerinek ere bere erakutsi du eta bere gelditu propio egin du eta ezina ahaztu aurten izanen fitxaketa hori Bartzelonako Arrobitik etorri den Jokin Eskieta, bien bitartean Dani Garziaren falta Cuisansi eginikoa eta berriro ere falta jaurtiketa izango du Cuisans frantziarrak dena jartzen du jokoan Borussia Mönchengladbacheko jokalari honek eta ebaten du zuzenean erdiraketa gauzatuko duela. Oso luzea Iago Herrerinentzako beharko luke. Bueno, duda batzuekin, baina baloia bereganatu egin du eta kontreraso saiakera orain Atletikena. Ander Kapak, Ibai Gomezentzat, Ibai Gomezek atzeratu, perundolasko hain izango da. Baloia irekiko duena, Juri Bertxitxek laguntza eskatzen du eta laguntza horri ematera Iker Muniain etorri zaio. Iñaki Williamsek ez du ondo jokatu. Iñaki Williamsek Iker Muniainentzat eta baloi orain benetzena da. Hortxe nagusitasuna Unai Nuñezentzat beharko luke, hala da eta nolako urruntze egin duen, non jarri duen baloia eta Iker Muniainek lastima ezin izan baitu azkenik. Tobias Strobel alemaniarra atzean usteko zirrikiturik harrapatu. Hortxe, falta izan daiteke bai. Indarre sartu baitzaio Iker Muniain eta erdiraketa orain Borussia Mönchengladbachek egin duena, ondoriorik gabekoa eta kontrerasoa Atletikek egin nahi duena. Lurrera Unai Lopez, ez dago faltarik. Donostiarraren gainean, eta hor gogor sartu zaio, ez dago berriro ere faltarik. Esango duke, bi falta erreskadan pairatu dituela Atletikek, bietako bat ere ez duela adierazi epaileak. Eta orain Iñaki Williams, aurrean Ginter daukala Iker Muniainek, Ibai Gomezentzat, Ibai Gomezek berriro ere Iker Muniainentzat. Iker Muniain lurrera, penalti izan zitekeen, zapaldu egin duela esango genuke, baloia Ibai Gomezentzat, ezin izan du ezer egin, bi jokalari gainean izanagatik, nik esango nuke penalti edo area inguru horretan, nago ziur, barruan edo kanpoan izan den, baina edonola, hemendik entzun dugu, Iker Muniainek egin duen mino ju hori, oso ondo esarria zegoen epailea eta ez du penaltirik ikusi jokaldi horretan. Baina, honen errepikapena badaukagun. Bien bitartean, plearen erdiraketa. Iñaki Williamsek jaso eta danbateko nabarmena Unai Lopezek egin duena. Baloia ez du gehiago irrundu edondala eta berriro ere Borussiak izango du jokatzeko aukera. Bertan da plea, apenas ikusi dugun jokalaria. Malikoa eta Frantziakoa. Baina adi berriro ere Langen erdiraketa izan baitaiteke, jokoz kanpoko argia ematen zuen horrek. Ez du alako dirik adierazi epaiak eta berriro ere Atletiki dagokio baloi hori urruntzea. Bertan da perundolasko hain. Lasaitasunez, Unai Lopezekin jokatu, honek Ander Kaparentzako ireki. Ander Kapak, Ibai Gomezekin jokatu, berriro ere atzera. Baina Alemaniako jokalari baten ikutu du eta aldaketen unea izango da. Hainbat elastiko zurigorri ikusten ditugu hortxe sakonean eta denak batera gauzatuko ditu aldaketak Gaizka Garitanok, bien bitartean Muselek utziko dio bere tokia bere kide bati.
hain zuzen ere, Conor Nob da, zelairatu berri den jokalaria eta Atletiken, hortxe ikusten ditugu, bai Raúl García, Vesga ere ikusi dugu, Sanzet, Íñigo Vicente, Vivian, Valenciaga, De Marcos, San Jose, Ierai, esango duke, gehientsuenak, aulkian diren jokalari gehientsuenak sartuko direla, horrein ikusiko dugu, edo nola berrantolatzen duen bere jokoa, bere eskeman, Gaizka Garitano entrenatzaileak. 75. minutu bueltan egingo zuela aipatu dugu, eta nik uste dut Gidoiari ala gauzatuko duela, 74. minutu egingo baitugu. Bueno, jokoa gelditu du bien bitartean epaileak, Bennett lurrean baitago, Iagorrerinen inguruan ikusten dugu, arean beraz izango da golpe hori edo Borusiako jokalariak hartu duen kolpea, eskuin zangoan hartu duela esango genuke. Hortxe, Unai Núñezek ematen dio animoa, Peru nolaskoain ere gerturatzen da, urtrago hartzera eta Ingalaterrako jokalaria nola dagoen behatzera. Eta nik esango duke, hau une polita izan daitekela, hortxe ikusten dugu bai, hortxe urruntzea gauzatzean, baloia kolpatu ondoren, zoritxarreko jokaldi horretan, Unai Núñezek, baloia jo ondoren, hanka apurtxo bat altxatu duela, eta Bennetzen belaun inguruan kolpatu duela, era bat fortuitoan. Bien bitartean, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jokalari ikusten ditugu. Bertan dira Villalibre, De Marcos, Ierai, San Jose, Íñigo Vicente, Sanzet, Raúl García eta Vesga. Zelairatzeko gertu. Erritmo apurtxo bat hautsi eginda, asistentzia medikoak, osasun asistentziak sartu ondotik. Eta kontu, utxe eta bi markagailuan. Iñaki Williams eta Íñigo Córdobak sarturiko 2 golen ondoren, Athletic oso nagusi da markagailuan. Egia da, aukera askoko partida ez dela honakoa, baina kontua, Athleticek izan dituenak gauzatu egin ditu, eta Borussia Mönchengladbachek izandakoak, lehenengo Íñigo Simonek, eta ondoren Iago Herrerinek urrundu egin ditu. Bertan ikuste ditugu jokalari guztiak. Gaizka Larrazabal ere bada bertan, Vivian, San Jose, Villalibre, jokalari guztiak eraldatuko ditu, eta ea berriro ere Atletiken eskema berregin dezakegun, ea nola geratuko den. Kaparen tokia De Marcosek beteko luke, Gaizka Larrazabal hortxe ikusten dugunak, eskuinegal hartuko luke, orain arte Ibai egon den tokian, erdialdean, Ierai eta Vivian esarriko dira, defentsaren erdialdean, Vesga eta Sanzetek osatuko dute, erdialdeko zonalde hori, adi bien bitartean, bertan baita Larrazabal, atzera egingo zuela ematen zuen, erdirak eta ez tatxarra, eta errematea Mikel San Josek, eta oso gutxigatik, baloia kanpora. Hortxe ikusten dugu, Mikel San Jose izan da, nolako jaurtiketarako, nolako golerako talentua daukan Nafarrak, eta baloia oso gutxigatik, kutxe eta irukoa oso gertu izan dute zurigorriek, Mikel San Josek eginiko area kanpoko erremate horretan. Bagenioen, erdialdea, akaso Vesga eta San Jose berak osatuko luketela, hauek baino apurtxo bat aurrera tuxeago esarriko dela Oian Sanzet, eta eskerregalean orain arte Córdoba egon den tokian, Íñigo Vicente ikusiko dugula hemendik aurrera, eta Williamsen tokia, Asier Villalibrek hartuko duela, bere lehen minutuak izango dira hauek.
aurre denboradan. Eta ziur gara Grinatxu aterako dela Gernikako Bufaloa, Gernikako aurrelaria, iazko bigarren mailako pitxitxia, erdietxiriko 23 gol horiek baliatuta, marka da, Nolako denbora da gauzatu zuen Gernikako aurrelariak. Horrek eman dio hain zuzen ere, aurre denbora da lehenengo taldearekin egitearen aukera, eta ikusiko dugu, denbora da hasten denerako, Jokoskanpokoa beharko luke horrek, nolako gelditua bien bitartean, Iago Herreinek egin duena, Jokoskanpo argia ikusi dut nik, baina kontua kontu Langek, Lang, egal jokalariak, jaurtiketa egin du oso gertutik, eta nolako erantzuna Iago Herreinek eman diona, begira, ikustazue bere burua lurrera boteaz, nolako eskua atera duen, ez da inola ere erraza, Iago Herrerin atezain Bilbotarrak egin duena lehenengo minutuetan ikusi dugu nola gelditu izugarria gauzatu duen kasu hortan Neuhausen edo Museli eginiko geldiketa hortan eta oraingo honetan Lange oso gertutik area txiki barrenetik iaia eginiko jaurtiketa hortan nolako eskua atera duen baita ere. Kasu honetan eskuin eskua izan da, gola eragutzi duena, aurretiaz eginiko gelditu solagarrian eskerreskua izan da. Bueno, basustoa orain talde Bilbotarrak atera jaso duena, berriro diot, niri Jokoskanpoko posizio iruditu zait. Errepikapenak argitzen digun, errepikapen irudi hobea ikusi dezakegun, bien bitartean hortxe da Gaizka Larrazabal, eskuin egaletik, atzera joka dezake Demarkosekin, hortxe nolako lanbreta saiakera Gaizka Larrazabalek egin duena, eta ezin izan du bere markatzailea gainditu, bueno, mugimendu tekniko ederra izan da, Bilboko jokalariak egin duen hori, baina etekinik gabekoa. Bibian bitartean, beste jokalari gazteetako bat, bere aukera irabazi zuena, iazko denbora da zoragarria baliatuta, eta Gaizka Garitanok ere aipatu du, oso gustora dela, bertan dituen jokalari gazte guztiekin, hortxe ikusti ditugun Inigo Vicente, Oian Sanzet, adi, berriro ere Jokoskanpokoa oraingo honetan bai, oso argia iruditu zain niri, Benetzek eginiko jokaldi horretan, bai oso argia da, bai Jerai eta bai Bibian ere askoz ere aurreratuagoak zeuden, beraz, zalantzarik ez, bakarrik geratzen zen Iago Herreinen aurrean, baina bere posizioa ez zen legezkoa. Hortxe da bien bitartean, Sanzetek, Vicentek metroak ditu aurrekaldetik, Valencia gare eskaintzen zaio, baita Raúl García ere batea kanpura! Daniel Villalibre izan da, hobesan da, Asier Villalibre, remate hori egin duena, birritan pentsatu gabe, baloia etorri egin zaio eta errematea estu nahikoa gurutzatu. Oraindik ere zelairatzear diren gizonak izango lirateke Kodro eta Besga bere esango duke, beraz erdialdean Sanzet eta San Jose dira jokatzen ari diren gizonak eta aurreratuxeago daen jokalaria Raúl García litzateke. Hortxe bien bitartean, Kontrerasoa, Kuisanzek, komandatu duena, Benet, azken minutuetan aktibo dagoen jokalaria, Kuisanz da, bere jaurtiketa, aurrean jarri zaio Bibian, ezin aurrera egin, eta Lang da berrirore, eskerraldetik alegintzen dena. Inigo Vicentek baloia ezin kontrolatu, eta kanpora bota du kasu hontan Borussia Mönchengladbachek, eta 73. minuturako bidean gauden honetan, partida huts eta bidago, erabat irauli egin du bere 11koa Gaizka Garitanok eta
bigarren saiakera honek ere, bueno, itxura hona dauka, nolako taldea, badauka non aukeratu Derioko entrenatzaileak. Eta gazteen partaidatzari begira ari ginen hortan, bueno, Gaizka Larrazabalek ere nolako partida gauzatu zuen atzokoan, Ez soilik, 20. segunduan bertan lorturiko gol horri dagokionean, gol zoragarri izan zen, besteak beste baloiak erori gabe eginiko sartakoa izan baitzen, baina bestalde ere nolako protagonismo saiakera baita ere, Gaizka Larrazabalek izan zuena, eta bueno, bien bitartean, sarrera gogorra Villalibrek Ginterreri egin diona, hor ikusten dugu, urruntzean ari zela, bueno, bai, baloi ikutu beharrean, hanka ikutu du, eta min egiteko jokaldiak izan daitezke horiek, baina ondoriorik gabeko jokaldia daukagu horixe, falta Borussia Mönchengladbachen aldekoa, eta minutuak aurrera doaz. Huts eta bi, eta emaitzak garrantzirik ez badauka ere, badaude hainbat aspektu nabarmendu beharrekoak, izan ere berriro ere Atletikek gole egiteko erraztasuna adierazi du gaurko lehia honetan, eta ze garrantzitsua litzateke baita ere, partida golik jasogabe bukatzea, Borussia Mönchengladbach bezalako talde batekin gainera, eta animoa kartzeko eta bidea zuzena dela berresteko garrantzitsua litzateke, bai garaipena eta baita partida golik jaso gabe bukatzea. Iago Herrerinek berriro ere pase luzea bilatuko du. Iñaki Williamsek baloia irabazi, edo Asier Villalibrek baloia irabazi. Bertan da, Valentziaga, Inigo Vicenterekin jokatuta, atzera, Iago Herrerinek berriro ere, atzekaldetik, eraiki beharko du jokaldia. Óscar de Marcosen pase luze saiakera, baloia atera eginda, hala da. Eta Laguardiako jokalariak jarriko du baloia jokoan. Oraingo honetan Borussia Mönchengladbachri dagokio aurrera urratxe ematea, ez dute etxi nahi, talde historiko ontako jokalariek eta gutxienik gol baten bila egingo dituzte partidako azken 15 minutuak. Hortxe, bat biko polita, Cuisansek, baloi ereki, bertan da Lang, oso aktibo azken minutuetan, berriro ere Cuisans frantziarra. Cuisansek, baloia ireki. Hortxe da, zelairatu berri den, Nop. Aurrera Cuisans, Raúl Garziaren oposizioa dauka, nolako lanerako gaitasuna, Raúl Garzia Nafarrak beti adierazten duena, adi, Mikel San Jose geldi geratu baita, aukera izan dezake, baina ez, jokoz kanpokoa da. Jokoz kanpoko posizioan Klea aurreraria, hortxe ikusten dugu buruarekin ezetz esaten, baina oso argian, Daniel Bibiansen azken jokalaria atletiki dagokionean eta askoz ere aurreratuago zegoen, Frantziako nazioarteko selekzioarekin debuta gauzatu berri duen Alassane Klea aurrelaria. Baloi luzea bien bitartean, berta da Sanzet, ederki Sanzet, 3 jokalari gainean, baina nolako pase aurkitu duen Mikel Valentziaga Zumarragarentzat. Inigo Vicentek, Valentziagarentzat, errematea eta Zutoñera, Oian Sanzeten errematea, ederki ikusi du Mikel Valentziagak, Nafarra basetorrela, zuziri bat bezala, gauzatzen zuela bere aurreraldia, errematea ez zen inola ere txarra, eta Zutoñak baloi hori itzuli egin du. Bueno, atzokoan bezala, atzokoan ere aukera izan zuen Sanzetek, eta baloia Zutoñera bota zuen, kasu hortan Iker Muñainek 3 eta 3koa egin zuen aldaratzean, eta berriro ere gaurkoan ezin golik sartu. Huts eta 3koa oso gertu berriro ere izan du talde zurigorriak.
Errepikapena ikusi dezakagun zeren jokaldia oso ona izan da. Sanzet berak ireki egin du jokoa Mikel Balantziagaren erasoaldiarentzat. Mikel Balantziagak eta Inigo Vicentek ederki ulertu dute elkar eta Zumarragakoaren azken pasea atzera eginikoa eta errematea hortxe ikusiko dugu. Ez, hause Larrazabalen jokoskanpoko jokaldia da. Hause dugu. Nolako pasea atzera, eta hortxe dugu Sanzeten errematea eta lastima merezi duelako baita ere Sanzetek, bai atzo jokaturiko minutuengatik, bai gaur erakusten ari den sentsazioengatik, gol horrek ere nolako bultzada animikoa emango liokeen Oian Sanzeti. Lezamako talentu nabarmenetariko bat daukagu nafarra, 19 urte eskasekin, jadanik sekulako proiekzioa dauka, iazkoan ere lehen taldearekin egin zuen astapeneko egonaldia eta gero sorte txarra izan zuen, oso lesio larria pairatu baitzuen, hilabeteetan zehar, zeleietatik kanpo egon zen, baina ikusten dugunaren arabera, forma betean bueltatu da Oian Sanzet jokalari nafarra. Falta bien bitartean, falta argia Mikel Balentziagak egin duena. Azken 10 minutuetako tartean sartzen ari gara. Huts eta bi eta aukerarik nabarmenenak Atletiki dagozkionak dira. Azkena, Oian Sanzetek izan duen hori, baloia zutoinera. Adibien bitartean, nolako dotoresiaz, nolako boterez, Jerai baloia bereganatzen eta gainera falta egin diote. Falta hori da, inzuzen ere, epaileak adierazi duena, hortxe ikusten dugu. Falta egonda, baina alere, Jerai Barakaldoko atzelariak, bere kontratua luzatu berri duen atzelariak, baloia atera egin du. Bere dotorezia beti ere, argi usten, adi, berriro gelditua, Iago Herrerinek. Nolako jaurtiketa, Ariaren erpin inguru hortatik, kasu honetan, nik esango nuke Neuhaus izan dela jaurtiketa hori egin duena, eta berriro ere oso seguru, bigarren zatian ikusi dugun bezala, Iago Herrerin bi geldiketa oso nabarmen egin ditu, eta bestalde, segurtasun transmisio hori gauzatzen, bien bitartean, Zier Villalibre denarekin, baloi hori irabazi nahian, falta egin dio Ginter atzelariari, eta minutuak aurrera doaz, 81. Minutua bete da, huts eta bi, ari da irabazten Atletik, eta gehiago nahi dute, horren adierazle jokaldi hau, pase oso luzea zen, Raúl Garziak, Inigo Vicenteren bila egiten zuena, oso adi, orain honetan Elbedi atzelaria, eta Atletikek partida, nahi zuen tokian dauka, iritsierak, Alemaniarren iritsierak ez dira inola ere argiak, eta Atletikek kontrerasoan arrisku sentsazio oso nabarmena helarazten du. Gogora dezagun, urrengo lagunarteko sorta zein izango den, abuztuak batean, Los Pajaritos Sorian Numantziaren aurka jokatuko dute, Gaizka Garitan horrenek. Abuztuak 3an, West Hamen etxean jokatuko dute zurigorriek, ondoren urrengo gunean Racingen aurka, Romaren aurka aurre denboradan izango den leia nabarmenetarikoen artean, Romako hori izango genduke, orain polita Neuhauserrek egin duena, eta orain falta Borussia Mönchengladbacharen aldekoa, area ertzean, oso falta arriskutsua da. Hortxe genuen, jokaldi polita, Nop, gazteak, arrobiko jokalariak burutu duena, edo jaso duenago besan da, De Marcosek egin dion falta, eta aukera oso argia izango dute orain honetan, Borussia Mönchengladbacheko gizonek ikusiko dugu, aurrekoetan bezala, Cuisance frantziarrak
jarriko duen baloia jokoan. Bien bitartean genioen abuztuak 7an Romaren aurka Perugian jokatuko dutela Atletikeko gizonek eta aurre denborada bukatzeko Mirandesen aurka Anduban. Faltai urtik eta bien bitartean Kuisanse gauzatuko duena, zuzenean ezira, berriro beste aukera bat izan du, berrirore Atletikeko jokalarien gorputzean eman du, beraz, falta arriskutsu hori, inungo ondoriorik gabe, bota da. Orain ez dago faltarik, eta Mikel Valentziaga gaurrera egingo du. Grinatxu, bertan da, Inigo Vicenteren pase luzea, Asiel Villalibrek, baloia kontrolpean dauka, bertan eskaintzen zitzaion Gaizka Larrazabal, lastima, gainera, etorritzaile baitzaio Neuhaus, eta pase argi hori oztopatu egin du. Edo nola, oraindik ere, baloia Atletiken kontrolpean, Inigo Vicente Derioko jokalariak nola elkar ulertzen duten, Bilbao Atletiken ere ikusi genuen, iazko urtean, Inigo Vicentek eta Asier Villalibrek nola elkar ulertzen duten, Asier Villalibrek 23 gol erdietsi zituen, Inigo Vicentek beste 10. Bueno, kontuan hartzeko moduko zenbakiak dira, eta horri gaineratzen badizkiogu, Gaizka Larrazabalek lorturiko 9, bueno, gol sorta mardula aterako litzaiguke. Hortxe da, Mikel Valentziaga beste baloi bat berreskuratzen. Inigo Vicente katzera. Iago Herrerinentzat, edo besan, bueno, Iago Herrerinentzako izango da. Iago Herrinek, Jerai Albarezentzat, edo ez, azkenik, oso luze. Jarriko du baloia jokoan, Asier Villalibrek baloia irabazi eta Inigo Vicenterantzako utzi du. Falta adierazi dio. Ez da hor inungo faltarik izan. Naiz eta epaiak adierazten duen, baloia irabazteko jauzi hortan, Asier Villalibrek falta egin duela, esango dira zuen, edo aurkitzen duzuen, edo jokos kanpokoa, kaso izan daiteke. Bueno, edo nola, baloia Borussia Mönchengladbachoentzat, azken 5 minutuak dira. Huts eta bi, gogora dezagun, Iñaki Williamsek lehenengo zatian, penalti puntutik ireki duela markagailua, eta bigarren zatiaren lehenengo ordu laurden buelta horretan, Inigo Kordobak eskuinaldetik, Ander Kapa, Ibai Gomez eta Iñaki Williams beraren artean jositako jokaldi zoragarria burutu duela. Bigarren gola aurre denboradan Inigo Kordobarentzat, atzo Paderbornen aurka bat sartu zuen, gaur beste bat, eta Iñaki Williamsi dagokionean 2 gol sartu zituen Arenasen aurka, 1-6 hartan, eta gaur 3. Funtsesko izango da, Iñaki Williamsek aurtengoan eskainiko duen gol sorta, iazkoan 13 izan ziren, ea aurtengoan marka hori eskure dezakeen eta gainditu dezakeen. Iñaki Williams, azken denboradetan, talde zurigorriaren, bueno, argudio nabarmendetarikoa izan baita Oian Sanzet bien bitartean. Nolako boterea, nolako dotorezia baloia aurrera ateratzeko, nola utzi duen atzean bere aurkaria bien bitartean, Asier Villalibrek ere, nola bereganatu duen baloi hori, nola mantendu duen kontrolpean, Gaizka Larrazabalek azkenik baloia galdu badu ere. Atletikoko gazteak, haien artean bere koordinazioa, bere talentua adierazten, oraintxe Alemaniako Belberteko zelai honetan ikusten ditugu bai Sanzet, bai Larrazabal, bai Vicente, bai Villalibre ere. Gaizka Garitanok talentu gaztearen aldeko apustua gauzatu nahi duenaren erakuslea. Kortxe daukagu, Raul García, 3. sartu dezake, gainera etorri zaio defentsa bat, errematea ezin gauzatu. Nolako jokaldia berrirore Raul García bakarrik utzi duena. Mikel Valentziagak bien bitartean erdiraketa egingo du, erdiraketa ez ninola ere txarra behartuta egin badu ere, eta errematea lortu du Asier Villalibrek, baloia zuzenean kanpora, baina berriro ere aipatzeko moduko jokaldia, Raul García area barnean, area zapaldu du eta jaurtiketa egiteko zegoenean, hor txetorri zaio gainera, Elbedi zentrala eta ondoreko jokaldian Mikel Valentziagaren erdiraketa oso ona, eta errematea Asier Villalibreren da posizio behartuan, eta baloia zuzenean kanpora, baina beste aukera bat edo beste bi aukera,
Atletiken bilduma hortan pilatzen direnak. Gogora dezagun, bigarren zati honetan, Jadanik Utxe eta Bikoarekin, aukerarik garbiena, Oian Sanzeten jaurtiketa bat izan dena, Zutoinarekin tupust egin duena. Bien bitartean, bere azken aukerak agortzen, hortxe da Ginter, aurre aldera, area zapalduta guzti egin du, erdialdeko defentsak. Hortxe, Asier Villalibreren jauzia, baloia ezin kontrolatu, eta azken 2 minutuak gutxienez Borussia Mönchengladbach Atletiken zelaian pasan ditu, ez dio utziko. Talde zurigorriak, Gaizka Garitanoren taldeak partida dotorea, partida ona burutu du. Bere Alemaniako egonaldia isteko, horta bien bitartean Kop, Arrobiko jokalari gazte grinatxua bigarren zatian sartu dena eta gutxienez bere gogoen ikurra usten ari dena. Hortxe ditugu Daniel Bibian eta Gerai Alvarez. Etorkizun handiko bikotea, hause ere. Bien bitartean, ukabilez, baloia urrundu, erabateko autoridade, sendotasunez. Iago Herrerinek. Bertan da bien bitartean, Andreas Paulsen. Atzera, Jadanik, bueno, etxixamar esango genuke, Jokalari alemaniarrak, partidaren azken 20 segunduak dira, ondar denbora kontutan hartu gabe, eta Atletikek beste aukera bat izan dezakeen. Bertan da Gerai. Gerairi baloia ostu egin diote atzetik etorrita, Kop izan da baloi hori bere ganatu duena, baina berriro ere Sanzetek bere zango luzeak luzatuta, adi, beste bat egon daiteken, Asier Villalibrek, hortxe aukera izan dezake, tokiz kanpo dara, eta falta izan beharko luke horrek. Bueno, ez dago faltarik. Ez dago faltarik, denborarik ez dagoelako, azken aukera horretan, Asier Villalibrek izan duen azken aukera horretan, bukatu da partida, Utxe eta Bikoarekin, sendotasunez, esan gaizake aurre denbora da honek. Eman digun, partidarik onena izan dela momentuz, aurkariaren tamaina kontutan hartuta, Borussia Mönchengladbachek Utx, Atletikek 2, Iñaki Williamsek lortu du markagailua irekitzea, penalti puntutik, Inigo Cordobaren jaurtiketa batetan Langek eskuarekin baloia ukitu ondoren, eta bigarren zatian Jadanik jokaldi ederra eskuin egaletik gauzaturikoa, Iñaki Williamsen erdiraketa, eta Inigo Cordobak sareetara. Utxe eta bi, bertan bukatzen da bai partida eta bai Atletikek Alemanian egin duen egonaldia. Urrengo astean Lezaman jarraituko dute lanean Gaizka Garitanoren jokalariek, eta gogora dezagun urrengo partida, urrengo ostegunean izango dela, abuztuak bat, Numantziaren aurka jokatuko dute zurigorriek, Los Pajaritoseko zelaian, arratsaldeko 8:00 aurrera. Bertan utziko dugu guk ere gaurkoa, gogoratu Utxe eta bi hartu duela mendean Atletikek Alemaniako ligako 5. sailkatua Borussia Mönchengladbach, itxaropenerako emaitza, itxaropenerako sentsazioak gaur Alemanian ikusi ditugunak.
Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian, Atletizale bazara, gure bandera zinduko dugu. Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko lur gainean zutunik! Atletizale bazara, astindu bandera! Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian, Atletizale bazara, gure bandera zinduko dugu. Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko lur gainean zutunik! Atletizale bazara, astindu bandera! Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian, Atletizale bazara, gure bandera zinduko dugu. Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko lur gainean zutunik! Atletizale bazara, astindu bandera! Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian, Atletizale bazara, gure bandera zinduko dugu. Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko lur gainean zutunik! Atletizale bazara, astindu bandera! Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian, Atletizale bazara, gure bandera zinduko dugu. Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu.